Euskal Herria Irratian triste gaude izan ere azken egunotan, azken asteotan bisitan etorri zaizkigu Patxila Arraintzar ikastetxe publikoko lehen hezkuntzako bigarren mailako haurrak eta gaur azken taldea daukagu, A taldea Iñakiren gela, hain zuzen ere. Haiekin eginen dugu jarraian saiotxo bat, lehenik eta bain ongi iruditzen bazaizue eginen dugu aurkezpena. Esaidazue favorez zeintzu diren zuen izena bizenak, izena eta bizena, bale? Itxoin, hemendik hasiko gara. Irune Rezusta. Osongi. Ariño Ochoa. Oiane Lizuain. Maider Moreno. Abertuek. Asier. Asier Muñoz. Xavier Meoki. Aitzianot. Gorka Maestro Juan. Ander Ibai Domínguez. Ekaitz Fernández. Osongi esan duzu, orainik begiratzen aldugu pixka kamerara etxean ikusteko, zeintzu zareten, esaiezue, kaixo. Bueno, esan dugu hemen, azaldu dizuet, hemen sartu aurretik, hemen albisteak, notiziak eta egiten ditugula. Entzun dituzue azken bola, nola, notiziak entzun dituzue, telebistan, irratian. Bai, Xavier, zer, gertatu da? Sirian guda bat dagoela. Ara, egia. Eta Mexikon sumendi bat eruzioan. Ez da egindu, ez da? Ederki, osongi, oso interesgarria. Albiste gehiago, a ber, zer dakituzu, Karine? Eskola bat irabazi du San Ferminko kartel lehiaketa. Ederki, oso albiste polita da, gainera aur batzuek egin dute kartela. Zer gehiago dakizue, zerbait gehiago? Baina, osongi, baina gauza asko dakizkizue, osongi dago. Aizu eta badakizue, irratian daude batetik albisteak edo notiziak, eta bestetik musika, ezta? Bueno, kirolak ere bai, baina bestetik musika. Orduan, musikari dagokionez, esadazue, banan, ze musika gustatzen zaizue? Ibai hasiko da, adibidez, ze musika gustatzen zaizu zuri? Zelen, ikusi dut asko kontrolatzen duzula zuk. Bai. Ai, horrek geratu gara pixkatola, lehen esan didazu esnebeltza, ezta? Gustatzen zaizula, Ibai. Osongi, Ekaitz, zuri ze gustatzen zaizu? Gente zona. Nola? Gente zona, osongi. Irune, zuk zer diozu? Ze gustatzen zaizu, rock and rolla edo... Rock and rolla. Osongi, ederki. Niri rock eta pop. Rock eta pop, eder. Didazu! Zuri ze, oianeri ze gustatzen zaizu, ez duzu deus esan behar. Lehen Shakira esan didazu, ez, Maiderrek esan du Shakira, ez? Bai. Shakira gustatzen zaizu. Bai. Eta rap. Eta rapa ere bai, Ze talde gustatzen zaizu? Niri ere bai gustatzen zai rapeo. Gustatzen zai Shakira. Kung Fu Ninja, osongi, eta zue Shakira ere bai, ezta? Osongi. Hora, Xirri ze gustatzen zaio? Rock and roll adibidez? Pop. Vale, edo esnebeltza horrego zerbait. Xavier? Queen eta barrikada. Queen eta barrikada, tota, no? Esnebeltza, pop eta rock. Osongi, eta gorkari? 7 balas eta... 7 balas eta besteren, bat, ez? Ez egin hori bestela etxan etzuen edo pom. Eta esnebeltza. Eta esnebeltza, osongi, gorka, ederki egin duzu. Bueno, osongi, esan didate Iñakirekin prestatu dituzuela gauza batzu guretzako, ez? Ze prestatu duzue? Asmakizunak eta kanta bat ere bai, Bai. Bale, osongi, ez ukitu mikrofonoak, bale? Bestela etxean entzun dute kra. Bale, osongi, orduan norasiko da? Nik. Iñakik erabaki dezala, norasiko da? Arine, venga, Arine, bota. Arma badu ere. Ez da hiltzaile, zarea badu ere, ez da arrantzale, zer da? Zer da, kuadrilla? Bat, bita, hiru, esan denok. Erki egin duzue, osongi, Arine? Venga, aurrengoa, zein da? Xabi Meoki. Handitu egiten du txikia, kristalezko begia. Zer da? Bat, bita, hiru. Osongi. Besteren bat, txistea, orain ja txistea, asmakizunak amaitu dira, osongi, txistea. Bat zeuden bi mutilez, bata besteari esaten dio. Atzeioan nintzen etxera Superman bezala, bai zera, zuk ez dakizu egan. Ez, egan ez, gaitxontxiloak uraken gainean. Oso ona, gorka, oso ona. Beste txisteren bat, zuk baukazu, venga Irune. Gizon bat jatetxe batean bazkaltzen ari da. Halako batean tabernari esaten dio. Aizu, arraina ez da freskoa, ez bi hilabete egon dauzkailuan. Fresko dago orduan, ez da? Uste duta! Bai, badakit, baina hotz aldi berean, ez? Oso ona. Besterik? Ez,
Ez dugu eratzen txisterik, osongi. Orduan kantua, ez da? Ze kanta bestuko duzu, Urtarrila lehenengo. Ai, ze polita. Eta xiko gara, 1, 2, eta 3. Urtarrila lehenengo, bigarren otsaila, hirugarren martxoa, gero apirila. Maiatzaiak izazu da 5. hila, 6. ekaina, ondoren uztaila. Abuztua guretzat hilabete ona, iraila eta urria gora udazkena. Azaroa nola den 11. Azkena abendua 12. Nola egin duzu, ze iruditzen zaizu, Ongi, orduan merezi duzu txalo zaparra da? Ba, venga, jozuek txalo zaparra da, haupa! Eta amaitzeko... Zesan dugu, gora, zer patxilarraintzat... Gora Euskal Herria, ara, Euskal Herria irratia esaten dugu. Venga, ba, begiratu etxekoei, ze hor egonen dira, kamerari begira, 1, 2, eta 3. Gora Euskal Herria! Ederki egin duzu.